Asier Arraiz, sortuko presidente, eh? Egunon, ongi etorri. Bueno, ba, ontaz, Jone Amezagaz ari gara izketan, eta zure iritzia entzunen nuke, lehenengo eta behin, azkar batean. Honetaz, bueno, nik lehenengo eta behin esango nuke, hau guztia ez dela beharrezkoa, asier-asieratik. Hau ez da Auzitegi Nazionalak agindutako gauza bat eta Ertzaintzak aplikatu duena, baizik eta Ertzaintzaren ekimenez gertatutako gauza bat. Aldo horretatik esan behar dut, Ertzaintza izan zela, pankarta horretatik zeloa hartu zuena, zelo horretan ez dakit ze atzamar markak topatu zituena, eta hori dela eta prozedura ireki zuena. Honela amaitu duen prozedura, eta nik uste dut eskandalagarria dela. Honetarako behar baldin badu polizia bat, ba, nik zalantzan benetan jartzen dute zertarako daukagun. Pankarta batengatik pertsona bat 18 hilabetez kartzelara joango da. Eta horrekin eta eskandalizatzen ez dena eta normala iruditzen zaiona nere ustez eta salbuespeneko egoera hau, salbuespeneko legedia justifikatzen ari da. Zentzu horretan nik uste dut Jone Amezaga dela eskubide zibil eta politikorik gabeko herritar bat 21. mendeko Euskal Herrian. Eta zoritxarrez ez da pertsona bakarra. Zoritxarrez milaka gara horrela gaudenok. Ni ere hauzi politiko baten zainago, epaiketaren zain, eta ni seguruenez ere bere egoeran egongo naiz, beste bat bezala. Bueno, pankarta horretan bietan jarrai ageri zen, eta demagun bera zela pankarta horren egilea, kasu horretan egokia litzake, ulergarri litzake kartzelarako zigorra? Lehenengoz eta behin, azpimarratuko nuke, gehiegi suposatzea dela. Diote, familiak berak eta salatu du dena montaje badela, Ertzaintzak egindako montaketa badela, azkenean eta berri hori esango dut froga bakarra dela, hau pankarta bat zen, pankarta hori atxikia zegoen makila bati, eta makila horri atxikia zegoen zelo zati batean, bere atzamar marka bat zegoen. Hori da, froga bakarra, pertsona bat kartzelara 18 hilabetez bidaltzeko. Eta gero pankartan nik ezakite zer zion edo zer zion. Demagune esan dutena jarratzen zuela. Eta nena nabarama eta bideetan jarrai. Nik uste dut alata guztiz ere jarritzen duela pankarta bat izaten. Eta pankarta baten gatik 18 hilabetez kartzela joatea, iruditzen zait guztiz bide gabekeria itzela dela. Ala ere, eta gertalitekean ez baita, zu segurtasun saileko ardura duen bazina, epaileak agindua emango balizu, Ertzaintza, zure menpe leudeken Ertzainak zein beharko lukete? Ozuk zein gozten luke kasu hortan? Zaila nire burua horretan irudikatzea. Hautezkonde batzutan, hautezkonde grazizkero, gerta zaitezke egoera horretan. Ez dut egoera erreal batean. Aginte egoera batean badagoelako zure alderdian, oski? Bai, esan nahi dut beti polizia nire atzetik ikusi dudala eta baten eta nire ondoan edo nire inguruan ikusten nahiko irudikatzeko nahiko zai izango litzatekela. Nik uste dut horretan eta nik uste dut gauzak ere beste modu batez egin daitezkela. Beste modu batez egin daitezkela eta nire ustez eta adibidez segurtasun saiak berak, Jaurlaritzak berak, bazuela egoera hau eta bizitzen ari garen salbuespeneko egoera hau salatzea ere. Bazegoen. Bazegoen eta salaketa politiko hori gauzatzea, gero agindu hori bete behar baldin badu ere. Nik uste dut hori guztiare badagoela egitea. Baina ez du egin, bere nolabait bere lehentasuna izan da, agindua alik eta azkarren betetzea eta alik eta zaratarik txikienarekin egitea. Hori izan da Jaurlaritzak bilatu duena. Eta hori autopolitiko bada, baina ez da inolaz ere guk egingo genukena. Bueno, itzengo dugu, autu ez eta gaur egun momentu enten dagoen egoeraz, bereziki zure alderdiaren eta euskalderri eltzalearen, eta beraz hor biziren gatazkari. Aurretik, ala ere, aipatu nahi dituzke, gaur albizte direlako noski auzitegi gorenak autu bat, erabaki bat hartu beharra dauka, kartzelaldien metaketaz, presoen kartzelaldien metaketaz, eta ezakit, aldeotatik, bueno, ze txaropen daukazun, bat batera, obestera jokote duen auzitegi gorenak. Ez dakigu hor bertan hartuko duen, eta printzipioz zuzenbide irizpideen arabera, normalena litzateke nolabait presoaren aldeko epaia ematea. Hau da, nolabait zigorre zati hori deskontatzearen alde egitea.
baina ez dakigu ze gertatuko den, gogoratu nahi dut Gorenetik bertatik, auzitegi Gorenetik bertatik eta salatu dutela egon den presio politikoa, beraien inguruan egon den presio politikoa, are gehiago uste dute epaiaren batek gobernuaren injerentziarik ere salatu. Baina zerbatu dugu Katala eta Rajoyren eskuartzeak salatu dituzte. Salatu duela, ni uste dut oso adierazgarria dela, eta azkenean eta horrek adierazten duena da gobernuarentzat eta estatuarentzat, Espainia estatuarentzat, hau guztia euskal presoekin gertatzen den guztia oso garrantzitsua dela, azkenean eta beraiek urte luzetan sortu dutelako eta elikatu dutelako monstruo bat, eta orain ez dakit ez ere egin monstruo horrekin, monstruo hori estatua bera baino handiagoa da, eta aldoretatik eta jatekoa ematen jarraitu behar dute, presoek beraien zigorra beteta kalera atera behar dute, ez dute ia beste remediorik, kalean jarri behar dituzte eta lata guztiz ere ez dute egin nahi. Ez dute egin nahi monstruo horrek, beraiek sortutako monstruo horrek ez ditelako guzten. Eta benetako arazoa daukate, beraien legea betetzeko. Guzti hori gainera, Europatik datorren, Europa mailan hartutako agindu edo bazen baten kontrara gainera. Ez da lehenengo aldia, badakigu ere paro doktrinalekin zer gertatu zen, eta nik uste dute Europatik momentuz zeharka, nik nahiko nuke ozenkiago eta modu zuzenago batez egitea, baina momentuz zeharka Europatik esaten ari zaio Espainiar Estatuari giza eskubideen Europan ere sartzeko momentua dela Espainiar Estatua. Orain arte sartu nahi izan dute Europa ekonomikoan, beste Europa marko batzuetan, baina badela garaia giza eskubideen Europan ere behingoz sartzen hasteko. Eta nik uste dut momentuz zeharka esaten diola, baina momenturen baten eta espero dut iristea momentua Europak esateko behingoz gauzak behar bezala egin behar dituela Espainiar Estatuak. Ezakite, estatuaren osasun demokratikoa kolokan dago, Jonan Fernandezen hitza dira, ez da? Nik uste dut osasun demokratiko hori zalantzan edo arriskuan baino, nik uste dut aspaldian eta oso igatuta, aspaldiko partez oso igatuta dagoela, eta nik uste dut Euskal Herrian egoera hori bizi izan dugula azken hamarkadetan. Gure ustez eta euskal disidentziaren kontra zuzenbide estatuak ematen zituen tresna guztiekin, eta zuzenbide estatuak ematen ez dituenekin ere, enpleatu da, baliatu da, estatua netzako ez da gauza ez ezaguna, eta ez dut esango orain estatuaren osasun demokratikoa arriskuan dagoela, baizik eta nik esango nuke hori aspaldian eta osasun hori aspaldian eta ospitalean, ubin edo agian okerrago dagoela. Astezkenean, okerrezpanago, segiko 28 kideren auzia azken txampan edo aurkituko da, fiskalak bere konklusioak ezautaraziko ditu, horretartean torturen salaketak ere kontuen hartuko dituen edo, hori xe, behar bada, interesgune nagusi edo, ez da? Beraz, hor badago beste inflexio puntu bat, eta aldi berean, eta urtarriletik aurrera, amabitik aurrera edo, beste auzi bat, beste auzi bide bat zabalduko da, Beinolako seguran atxilotutako Batasunako mahai nazionala aldi ustez eta eratzen ari ziren haien kontra tartean Arnaldo Otegi berriro ere. Beraz ez dakit, hor badaukagu etengabeko auzi bide bat eta tartean oski bazu ere, bai? Bai, segunan ere nire atxilotu ninduten. Bai, egia da lehen aipatu dut, hemen eta badago herritarre multzo handi bat gure gizartean, eskubide zibil eta politikori gabe, edo eskubide zibil eta politikoiek nahiko ukituta dituena gaur egun, eta lata guztiz ere saiatzen ari gara politika egiten, eta saiatzen ari gara proiektu politiko bat aurrera eramaten, eta batez ere saiatzen ari gara guztiontzako bak eta elkarbizitza demokratikorako eszenatoki bat eraikitzen. Eta nik uste dut eta badela garaia herri honi benetako bakea eraikitzeko aukera emateko. Eta nik uste dut gure partetik, Ezker Abertzaleen partetik borondate hori egongo da, badago eta egongo da, eta eskatzen diegu gainontzeko guztiei eta Espainiar Estatuari mesedez bakean bizitzen usteko behingoz. Hortartean, torturen kontua aipatu dut bereziki, eta aspaldiontan, Guantanamoko torturak direla eta sekulako eskandaloa nola sortu den mundu mailan, ez bakarrik esatu dut, baizik mundu mailan, ez da? Eta nik gogoan eukan hemen gutxienez, 45 kasu ziurtatu badaudela, jakitun batzuek egindako txostenan, eta nazio batuen babesarekin gainera ziurtatu direla, 45 kasu, tortura kasu,
eta ez da nolabait eskandal hori ba, nagusitzen, ez da? Alderratik ere ez dakit horrek osasunarekin zer ikusia duen edo... Zoritxarrez askoz gehiago dira. Nik ezagutzen ditut kasuak. Da bai, erretik zuen berroita osoek informe jakin batean egiaztatu dira lako noski. Istanbuleko protokolaren arabera. Egia da, aipatu nahi nuen zoritxarrez ere badirela milaka kasu Euskal Herrien eta batzuk gainera salatu ere, oraindik salatu ere ez direnak. Ni behintzat ezagutzen ditut pertsonak, torturak sufritu dituztenak, eta salatzeko ez dakite esan adorerik edo aukerarik edo behintzat izan ez dutenak. Eta hori guztia ere hor dago, gauzak ere horrela egin dira hamarkada hauetan, hori guztia ere bizi izan dugu, gure bizitzaren parte bat izan da. Eta ni uste dut hori ere mailaren gainean egon behar dela, eta egia guztia kontatuko denean, nik espero dut egi txiki, baina beharrezko guzti horiek ere mailaren gainean egotea egi osoa osatu ahal izateko, ez? Bueno, gatu zen beste ba, alor politikora edo gatazka politikora, ez dakit hauteskunde garaietan, hauteskunde aurre luze ontako garaietan sartuta gaudelako ala ez, baina bueno, gauzak gotortu dira edo gogortu dira edo okertu dira, ez dakit Eusko Alderdi Jeltzalearekin edo euskatzuen harremanetan. Ba ez dakit, nolait, kantatu azetorren zerbait zen eta horrela izango zela ezinbestean, baina momentu duten bazirudien, bueno, eskuluzamenduak eta bostekoak eta elkarrizketak, nolait, gaina diskrezioz egindako elkarrizketak ere bazio dela tartean, bueno, zertan dago, ba, kontua? Elkarrizketak hor egon tira, hor daude, eta hor jarraitzea, espero dut, nire ustez eta elkarrizketari eutxi behar zaio eta bide horretan eta jarritu behar da. Bai egia da, gure partetik eta sentsazioa azken hilabetetan izan dela akordioak egiteko asmo horrekin guk aurrera pauso bat eman eta EAJaren partetik bi pauso atzera egin direla, ez? Hori gertatu zaigu eremu bakoitzean eta gainera bi pauso horiek atzera egin direnean langa pixka bat gehiago igo da ea ezen posible akordioa. Ez dakit gure sentsazio batetaz, irudipen batetaz ari naiz, bada momentuz behintzat ez dagoela borondate handirik EAJaren partetik EH Bildurekin akordiorik egiteko. Eta gehiago dagoela beste norabide batzuetara begira. Eta nik ulertzen dut ere, asteburu honetan gertatutakoa hildo horretan iruditzen zait EAJak zailtasunak dituela bere jendeari eta euskal gizarteari azaltzeko zergatik egin duen aurrekontuen gaineko akordioa PSRekin adibidez. Eta zergatik segitzen duen PSRekin akordioak egin nahian, nire ustez jende gehienak hori nahi ez duenean. Eta adibidez alderdi horrek erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera argia hartu duenean. Guk horretan eta ikusten dugu, ez dagoela hori azaltzeko erraztasun handirik EAJaren partetik. Eta guzti hori estaltzeko, ba nola baite gatazkak giro bat suspertzen da Ezker Abertzalearekiko edo EH Bildurekiko. Nola baite hori guztia justifikatzeko edo estaltzeko. Eta gure ustez eta bada garaia hori guztia alde batera usteko, nola baite gure ustez eta hitz gordin batzuen atzean ezin gara ezkutatu, siglak ezin dira lubaki bihurtu, eta benetan eta akordioak, herri akordioak nahi baldin baditugu herri honen alde, bere etorkizunaren alde, ba, egin behar ditugu. Eta guk uste dugu herritar gehienek hori sebera eskatzen digutela. Bai EAJari botoa ematen dioten gehienek, bai EH Bilduri botoa eman dioten gehienek. Zergatik ez dugu egiten jendeak eskatzen diguna ba. Bueno, hori fede kontu ere izango da, kanpotik begiratuta behintzat, Joseba Egibarrek esaten zizun legebiltzarrean, ez zaretela fidagarriak. Nik hori ere, nolabait kokatzen dut norabide berean, ez? Nahiko zaila da, ulertzea zergatik egin duten aurrekontuen gaineko akordioa PSRekin eta ez EH Bildurekin. Zergatik norabide batean eta ez bestean. Eta nik uste dute Egibarrek maila horretan eta nahiko papel zaila izan zuela lehengo egunean legebiltzarrean, beraien jarrera defenditu behar izan zuelako, seguronez berak ere pentsa dezakenaren kontra, hori azaldu behar izan zuen, eta nik uste dut gaizki pasatu zuela, bertan egon ginenok,
behintzat hori sumatu genuen, gaizki pasatzen ari zela hori guztia azaltzerakoan, eta horregatik eta ba, beharrezkoa zen bortizkeria dialektikoarekin eta aritu behar izan zen, ez? Beharrezkoa zenean. Euskal Herri Jeltzaletik hala ere diote, nolabait batetik batzutan hitzonak, alegia bosteko luzatzeak edo, baina bestetik jarduera ba, beste erabatekoak, ez, okerrak edo ankerrak, eta adibide bezala Galdakako batzokiko ba, pintada horiek edo pintura zikintze horiek, eta bertan ba, independentzia edo autonomia edo horrelako adierazpenak tarteko edo, eta hortik etorri zen nolabait, ba, jarduera demokratikoa edo jarduera fatxen arteko autu horretan egin beharrote duen Ezker Abertzaleak, Andoni Ortuzarrek bota zuen bezala. Behar bada pintada horien aurrean edo pintada hori dela eta Ezker Abertzaleak behar bada beste adierazpen sendago bat egin beharra zeukan, agian keinu bezala, ala ez dauka irakurketa horien beharrik. Niri galdetzen baldin baduzu margoketa horiek zer diren, nik esango nuke salaketa politiko bat direla, eta seguruen zengin dutenek ulertzen dutela, beste biderik ez dutela, beraien salaketa politiko egiteko, hori batetik. Beste alde batetik esango dizut. Benetan eta EAJ erakarri nahi baldin baduzu, independentziaren aldeko bidera, eta burujabetzaren bidea elkarrekin egitera, hori baldin bada asmoa, margoketa hori egitea onena da, egin beharrekoa da, ba nik esango nuke ezetz. Nik esango nuke ezetz margoketa hori eginez, ez ditugula erakarriko. Beraz, egin duenak helburu hori baldin bazeukan, guztiz alderantziz atera zaio. Argi eta garbi dago. Baina horrek ez duzen nahi, nire ustez eta margoketa horiek eta aitzakia bezala, erabili direla beste helburu batekin. Eta beste helburu hori da, azkenen eta EAJ-ak bide bat hartu duela, du hartu nahi duela, eta bide horretan eta ez duela bat egiten EH Bildurekin. Hala eta guztiz ere, gu jarrituko dugu gure jarreran. Eta hori da, irekita gaudela, herri akordioak nahi ditugula, saiatu gara, adibidez, Legebiltzarren aurrekontuekin eta akordio bat egiten, ez da posible izan, eta horren ondoren, normalena edo behintzaten nahi ulergarria litzateke esatea, hemen amaitu dela eta bakoitza bere bidetik. Ba ez, gu jarritzen dugu esaten, akordio horiek egin nahi ditugula. Pentsatzen dugulako herriarentzako onak izango direla. Eta gainera, gure abia puntua oso zehatza da. Guk erabakitzeko eskubidearen aldeko bide bat egin nahi dugu. Hortarako instituzioetan ere egin behar da ibilbidearen zati bat. Eta ibilbide hori egiteko instituzioetan gehiengo bat beharko da. Eta guk EH Bilduk bakarrik ez du gehiengo hori. Gehiengo hori osatzeko bakarrik EAJ-arekin, behintzat hiru herrialde hauetan, bakarrik EAJ-arekin osatu dezakegu. Horregatik, guk planteatzen dugu akordio horiek behar eta nahi ditugula. Euskal Herri Jeltzaletik eta Itxasatutxak hori hemen ere adierazi izan du, nolabait batetik badagoela diskurso hau eta gero bestean dela nolabait etengabeko judizializazioa, gero ezertan geratzen ez diren judizializazioak, hainbat udaletxetan, makina bat udalerritan, eta nolabaiteko horako jarduera bikoitza egiten duzuela. Ez dago jarduera bikoitzik, nik uste dut batetik horbela guztia kendu behar dela, benetan ezer dagoen ikusteko, ez? Baina gauza bada alderdien arteko lehia, eta nik uste dute biok eta onartu behar dugula egon badagoela eta normala dela, eta gure ustez beste gauza batzuk horren gainean daude. Baina horren gainean dauden gauze justifikatzen dute, adibidez, bidegin eta topatutako azken zuloa, iru milioi eta pikokoa, hori adibidez salatu gabe utzi behar dugula nola baite alderdien artean eta elkarlana edo akordio politikoa egin ditugulako, utzi behar dugu salatu gabe, hori egin behar dugu adibidez Gipuzkoako Foru Aldundiak, beste aldere batera begira eta herritarrei egindako iruzur hori hor argitu gabe ustea, ba guk uste dugu ezetz. Uste dugu alako zantzurik baldin badago, gauza horiek eta epaitegian amaitu behar dutela, argitzeko zer gertatu den azkenean eta herritarren diruaz eta hitz egiten ari garelako. Bai, atzo bertan Markel Olano hautagai jeltzalea hemen zegoen gurekin, berak nolabait apuntatzen zuena zen justu oportunitatea ere bai, ezta? Nolabait bidegi kasu guztian, legegintzaldi guztian ez da azkenean ez zer erru modukorik topatu eta oraingoan nolabait oportunitate konturi, ezta? Hauteskunde aurreko garai honetan, leia honetan edo horrelako bat beste bat azaleratzea. Ba, Olano jaunari argi eta garri esango diot, funtzionari diputazioan eta lan egiten duten funtzionari batzuk topatu zuten zul hori.
ez du EH Bilduko inork topatu, baizik eta funtzionari batzuk topatu dute. EH Bilduk, zera diputazioan, foru aldundian, erabaki politiko hartu zuen, eta hori izan zen, auzitegira jotzea. Zergatik, bestela prebarikazioa egitea izango litzatekelako. Hori izan zen, foru aldundian, EH Bilduk hartutako erabakia, auzitegira jotzea, bestela prebarikazioa egitea izango litzatekelako. Baina, zuloa bera, funtzionari batzuk topatu zuten, eta funtzionari horiek ez daude EH Bilduren soldatapean. Floren Adizeri irakurtzenen atzo, Euskal Herri Jeltzalea dela erregimena, eta bere buruzagiak fatxa handienetakoak. Bueno, horrele badago nolait beste hizkuntza bat edo beste, beste modu bat, ez da? Nik uste dute eta momentu batzuetan eta alako hitz gordinak entzuten direnean eta guztioi eta normalen eta sortzen zaigu ba, beste hitz gordin batekin eta erantzuteko gogoa. Nire ustez eta gauza hori guztiak eta alde batera utzi behar ditugu eta nik ustut badagoela batetik Ezker Abertzalean, EH Bildun eta EAJak egiten eta egiten dituen eta berak eta berez dituen gauza batzuk ez zaizkigu gustatzen. EAJari ez zaizkio gustatuko guk egiten ditugun edo guk edo gu garen beste gauza batzuk eta ez zaizkio gustatuko, baina nik uste dut batzuk eta besteok ulertu behar dugula, eta nik behintzat horrela ulertzen dut, herri honetan abertzaletasuna sentitzeko eta ikusteko bi modu gutxienez badaudela. EH Bilduk ordezkatzen duena eta EAJak ordezkatzen duena. Seguruenez, bakoitzak bere baitan eta askoz gehiago dituela, ez? Anistasuna ere handiagoa izaten delako batzuetan ematen duena, baina handiagoa izaten delako indar politikoen baitan. Baina nik uste dut gauza horiek onartu behar direla. Batzuk eta besteok onartu behar ditugu. Onartu behar dugu abertzaletasuna sentitzeko eta ikusteko eta garatzeko modu desberdinak ditugula. Eta noski gu ezkerrean gaude eta ezkerrean sentitzen gara. Eta gure borondatea da, herri eta gure abertzaletasuna sentitzeko modua ere bada justizia sozialaren mesedetan. Guk azkenean eta herri honetan aldaketa politikoak nahi ditugu, independentzia barne, independentzia nahi dugu, baina justizia soziala lortu alizateko, hori da gure mundua eta Euskal Herria ikusteko modua, baina nik uste dut ulertu eta onartu behar dugula, horrekin batera, badagoela abertzaletasuna sentitzeko, ikusteko eta garatzeko beste modu bat. Eta gainera, akordio batzuk beharko ditugula batzuon eta besteon artean, benetan herri bat dena inoiz estatu bilakatzea nahi baldin badugu. Eta hori da gure apostua. Gure apostua da Euskal Herria estatu bilakatzea. Eta hortarako, badakigu, akordio horiek beharko ditugula. Ikusi beharko dugu, beraien partetik ere alako asmorik ote dagoen, eta horren arabera, nik uste dut horbela guztia kendu beharko dugu, lehiak hor egongo dira, baina horien gainean dauden beste gauza batzuk eta nolabait lehenetsi beharko ditugu eta aurrera egin beharko dugu behingoz. Nire ustez eta egoera politiko honetan pentsatu behar dugu hamarkadetan belaunaldiek eta amestutako aukera badela, egoera badela, eta nik uste dut ezin dugula galbidean utzi. Nik uste dut eta aprobetxatu behar dugula eta herri hau behingoz zutik jartzeko momentua dela, gehiengoa gara eta nik uste dut ilusioa sortuko duen proiektu bat martxan jarri behar dugula. Eta hori da, nire ustez eta momentu honetan, herri honetako abertzaleoi eskatzen zaiguna. Eta hori da, EH Bildutik egiteko prest gaudena. Bueno, orduan pare bat konsiderazio gehiago horren ingurutik hau biribiltzeko. Lotuta bat lehen esan dizute Estefania Beltran Herediaren lekuan bazen dezin gote zenukoen. Euskal Herri Jeltzaletik behin da berriro esaten dutena da Jaurlaritzari edo Euskal Herri Jeltzari eskatzen dizuen tinkotasuna Espainiako gobernuaren aurrean edo, ba, gero Euskal Herri Bilduk ez duela eraberean mantentzen dagokion lekutan edo agintean dagoen lekutan, Gipuzkoako Diputazioan esateraterako edo udaletxetan. Bueno, nik uste dut gauza alako alderaketak egitea eta ez dela oso justua instituzio bakoitzaren eskumenak zeharo ezberdinak direnean. Ez du zer ikusirik eta Jaurlaritzak dituen eskumenak, adibidez foru aldundi batek dituenekin edo udal batek dituenekin. Zeharo ezberdinak dira eta ezin zaio udal bati eskatu Jaurlaritzari eskatu bertzaiona, nire ustez. Hala eta guztiz ere gu prest gaude akordioak egiteko norabide horretan, batzuen eta besteon erabaki horiek edo autu horiek babesteko.
baina guk ez dugu uste EAJaren partetik momentu honetan behintzat jarrera hori dagoenik. Gurekin adibidez halako akordiorik egiteko borondaterik dagoenik. Eta zentzu horretan eta guk orain bi urte pasatu direnean Iñigo Urkullu lehendakari bihurtu zenetik eta balantzeak eta egiten ari diren honetan, aste honetan eta jo, ba, alde horretatik guk sentitzen duguna, guk behintzat sumatzen duguna gizartean bertan antzematen duguna da Jaurlaritza bera eta Iñigo Urkullu lehendakari bezala ilusioaren aurkako antiotorik onena bihurtu direla. Nahizta baloratuen egon enkestetan. Bai, eta oso ondo baloratuta dago, batez ere egunero eta prentxan eta komunikabidetan planak aurkezten egoten delako. Ezinezkoa da, egunik topatzea Urkullu plan bat aurkezten egon gabe. Gaur bertan ere uste dut beste bat aurkeztu behar duela. Gero inork ez daki, ze demontre gertatzen den plan horiekin. Nora doazen plan horiekin. Inork ez daki. Zergatik, urrengo egunean beste plan berri bat aurkezten duelako. Eta urrengoan beste bat. Ez, eta alde horretatik eta guk uste dugu hori guztia egiten ari dela, propaganda egiten ari dela, baina benetan eta nik uste dut bakarrik gizartea ikusi behar da, euskal gizartea gaur egun ikusteko eta ez dagoela bat ere ilusiorik. Eta alde horretatik eta nik esango nuke ozeano bat ilusioan Iñigo Urkullu lehendakaria sartuko bagenu, ilusio hori guztia neutralizatuko lukela segundo gutxitan, ez? Katalunia datorkit burura eta Katalunian egunotan gertatzen ari direnak, ezta, eta azken baten ERC, Esquerra Republicana eta Ziuren arteko harreman hori, fair play hori edo beste modu horiek, formak azken baten. Eta hemen badirudi badagoelako talka ezin eraman bat formetan edo Euskal Herriko Jeltzaletik askotan diote bi arima, arimari baldin badaba, bi arima edo ere baute dauden ezker abertzalean, bat jarrera gogorrago eta erasokorragoen alde egongo litzakena, eta beste bat, agian, bosteko luzatzearen aldekoago litzakena edo, agian Kataluniaren itxurakoago litzakena, ez dakit horrelakorik egon egon daiteken. Nire ustez eta ez da inbeste bi jarrera edo bi izaera edo azkenen eta nire ustez gure jarrera badela akordion aldekoa eta bide hori elkarlanen aldekoa. Baina egia da, adibidez, atzokoa Gernikan gertatzen denean oso zaila egiten zaigula urrengo egunean jarrera horri eustea. Eta nik uste dute eusten diogula, baina kosta egiten da jarrera horri eustea. Eta halako gauzak eta gertatzen direnean eta adibidez Andoni Ortuzarren adierazpenak entzuten ditugunean, lehengo egunean eta aurrengo egunean zaila egiten da jarrera horri eustea. Eta nik uste dut hori guztia ere ulertu behar dela. Eta hala eta guztiz ere nik jarrera horri eustearen aldeko apustua egiten dut. Nik uste dut egin behar dugula, baina batzuetan eta oso zaila izaten da, ezin dugu ukatu. Jonan Fernandezek, hamarrak eta bost dauzkagu, ez dakit nola egingo dugun dena kabitzeko, baina Jonan Fernandezek zioen etaren indarkeriaren balorazioa egiteko daukazuela oraindik. Bai, nik berari eskatuko nioke beste batzuen indarkeria iraganeko kontua da, eta beraien Jaurlaritzaren indarkeria atzoko kontua da, atzo bertan gertatu zen. Eskatzen diot Jonan Fernandez jaunari, atzokoaren azterketa kritiko egitea. Gainontzekoei eta eskatzeari uzteko eta berak bere burutik eta azteko behingoz.